Konponduta batzordeari hasiera emongo dutzagu. Lehenengo puntuen 2021ko azaroaren 10ean izandako batzarraren akta onesteko proposamena daukagu. Ez dugu ezer jaso, ez dakit ezer esatekorik dekozuen edo, onartutzat emongo genduke aho batez. Bigarren puntua, lehendakari Andrearen informazioa izango litzateke. Eta, hemen egunotan zetan gabizen eta laburpentsu bat egingo dutzuet, betiko moduen. Getxo arte 2021ko katalogoa badekogu, ja dagoeneko, badakizue getxo arte programazioaren azkenengo txampan gagoz, azkenengo partean gagoz, eta horretarako erakusketa bi antolatu dira, bata Izaro Ileregi getxo arte bekadunaren lanaren emoitza, erakutsi da egunotan errekaen, eta bere residentziaren emoitzaren instalazioa errekaeko esposaketa aretoan ikusi ahal izango dugu, edo ikusi zeinkie, abenduaren 30 arte. Eta gero badakizue be, getxo arte inguruan aurten artista bat auzoan programa sortu genduan, pandemia sasoian programa berregin egin behar izan zalako, pandemiako kontuen gaitik, eta bertan hainbat herriko artistek parte hartu dabe. Azikera baten, euren bideo batzuk egin bezan, gure YouTubeko kanalean ikusgarri daukazu zenak, horrek ikusi izan duguz, kotzaren sormen prozesua azaltzen da, eta abar. Gero, horren ostean, kalera urten izan genduanean, herritarrok, interesa ukanak, egin ziren topaketan parte hartu izan eben, euren estudioak bizitatu, euren lantxokoa ezagutu, artista bera, beste erabaten ezagutzeko, eta egiten da ben lana beste erabaten ezagutzeko, festivala be euki genduan, uda partean, eta gero, getxo artista bat auzoaneko artistekaz, erakusketa bat antolatu dugu Algortako merkatuan, esposaketa oso polita, eta hori be ikustera gonbidatzen zaitu, eta abenduaren 30 arte egongo da. Eta, oraintze bertan be, Sabik aurtengo getxo arteren katalogoa emon dutzue, eta horregaz batera hor daukazue getxo arte zer izendan, urtero egiten da, getxo arteke beti amaitzen da holango katalogo bategaz, formato baten edo beste baten, eta aurtengoa hor daukazue ikusteko moduan. Eta, berrantolaketa hau, pandemiak eragin dauzkun honek, emoitza kulturretzeak oso ondo baloratu dau, artistak be oso posik egon dira lanean proiektu honegaz, eurentzako be esperientzi polita izan da, euren artean be beste erabaten ezagutu izan direlako, batzutan ezagutzen ziren, ezekien getxotarrak zirenik euren ondoko artista hori, beraz, artista bat auzoan programa izena itzel etorri da kasu horretan bere bai. Eta, programaren komisarioei, Ibon Garagarza eta Miren Begoña Bilbauri, eskerrak egindaben lan polita gaitik, programa osoa berrasmatu behar izan dabelako urte gatz honetan. Gero, bigarren, badakizue, getxoekin ezen barruan, arte bizualen esparruan, muralismo programa bat geunkala, horretan esan barreko dutzuet, aurreko plenoan justo urten eban emozio bat honen inguruan, baina zehaztasun gehiago daukaguz, eta zehaztasun eta eginkarrikatasuna eguraldia gaitik. Badakizue, muralismo programa honetan, mural bat egingo dugu, piloto bat izango da mural hau, Pablo Astrainek egingo dau, getxoko muralista famatu batek, Europan zehar eta lan asko egiten dabilen artista getxotarra, eta honegaz batera urtengo dau, getxoekin esan barruan daukagun moduan sartuta bebai, muralismo deialdi bat. Muralismo, oraintze bertan Ormazako zubian egiten gagozan mural hori, balioko dozku,
deialdi horretan kontuan eduki beharreko gauza guztiak ondo in situ ezagutu ahal izateko, gero deialdian ondo jaso ahal izateko. Muralismo programa hau herriko garrobi kolektiboagaz lantzen gabiz. Bera, eurek daukien esperientzia guztia eta euren jakimina, jakituria eta esperientzia guztia kontuan eduki ahal izateko. Beraz, egunotan euririk egiten espaldo gehiago, ja momentuz ondo datorrela moten dau, Pablo Astraño eukiko dugu Ormasako zubian lanean. Izatez, badagoia. Gero, getxoekin ezen barruan beste deialdi bat geunkan hor pendiente, egunotan urtengo dau, abendoren 21 boletinan publikatuta egongo da, eta hain zuzen formaziorako diru laguntza izango da. Deialdi honek aldaketa batzuk jaso dauz, adibidez, lehengo deialdian eskatzen genduan eskatzaileak herriko alkarte bateko kide edo herriko kultura enpresa bateko kide izan beharko ebela, baina orain aldatu dugu eta edozein herriko kultur grina daukan persona batek parte hartzea izango dau deialdi honetan. Beti ere, herritarren artean kultur jakituria hobetzeko asmotan. Eta azkenik beste azken deialdi bat daukagu publikatzeko, dakizu moduan getxoekin ezen jasota dagoalako, eta hau da Musikebarri herriko alkartek erabiltzeko deialdia, eta egunotan kaleratuko da deialdi hau. Herriko alkartek, erregistroan erroldatuta dagozan herriko alkartek aukerokiko dabe euren proiektuak bialtzeko, gero Musikebarrin egingarri egin ahal izateko. Eta azkenik dekoguz, azkenengo hileotan beste deialdi guztiak publikatu doguz, eta naiz eta ebatzita ez egon, abendu eta urtarril artean ebatzial izango dabe batzuk teknikoek ingo dabelako, beste batzuk tribunal bat egongo da, abendu urtarrila bitartean izango da, eta izango dire sorkuntza programazio eta ikusizko arten deialdiak. Horrezan genke, horbe beste bultzada politoa lortu dugula, hainbat proposamen jaso duguz, adibidez sorkuntzakoan 77 bueltan proposamen jaso duguz, programaziokoan 42 eta ikusizko artetan 39. Beraz, honen emoitza laster ezagutuko dugu, eta gure artisten proiektuak herrian ikusi ahal izango duguz laster. Datorren hileetan. Eta informazio moduan, ez dekot besterik ez dakite kalderarik daukazuen edo. Gibor? Aurreko hilabetean komentu gendun batez Euskara batzordean komentu gendun, baina kulturretzeari eragiten ziola. Hizkuntze irizpide eta hizkuntze eskubideen inguruan Romo kulturretzeko kafetegian, ez baitzirela bermatzen, eta jakin nahi dugu kulturretzeak horren inguruan zer egin duen. Kulturretzeko presidenteak euskera zerbitzuagaz berba egin eban, honen inguruan, eta bernan ia zer gertatzen zen ikusteko, egia zen euskera zerbitzua harrituta agertu zen, euskeraren lagun saltoki zare bat barruan dagoalako errekaeko kafeteria, eta izatez gauzak itzultzeko eskatzen deusku esalako. Ikusi dugu, arbelarena egia dela, erderan daukiela, baina beste guztia elebidun daukie, eta normalean kafeteriko langilekaz, segun eta nogaz egiten den, euskera sartatzeko arazorik ez dagoelako, gauza arruntetarako, gero disertazio bat egiteko dakigu, baina eguneko gauza arruntetarako bai, eta bai jarri da euskera zerbitzua harremanetan, kulturetzeko presidenta harremanetan jarri zanetik. Guk esan genuenaren inguruan egia zen ala ez genukan inolako zalantzarik gubertan egon ginelako. Etzen inolako disertazioarik behar guk eskatu genuen bi kafesne eta zuen ulertu. Zegoen zerbitzari bakarra.
Eta gainera esan zigun, modu honean, no se entiendo, estoy intentando, pero no se entiendo, vale? Guk hori, ontzat hartzen dugu, baina aldi berean hartzen dugu, kontuan hartzen dugu hori horren gure ustez, enpresarekin ere hitz egin beharko litzateke. Ez soilik euskara zerbitzuarekin, enpresarekin hitz egin beharko litzateke, jakiteko aber zergaitik. Ez da kulturetzeko esleipena. Hori ez da kulturetzeko esleipena? Eta zein esleipena? Udalarena. Bale, marduan gero udalean galduko dugu, baina behiratuko dugu, a ber. Vale. Bai, Gonzalo. Sí, bueno, gracias por la información que nos habéis dado. Nosotros dos preguntas, bueno, más o menos sobre lo mismo, lo tenemos que hacer en este mes de diciembre. Ayer salió el alcalde de San Sebastián diciendo que en principio iba a haber cabalgata de Reyes y Olenchero y Maridomingui. Quizás con medidas de seguridad adicionales y demás. Entonces queríamos saber si aquí en Guecho ya se ha tomado una decisión, si se va a hacer, no se va a hacer. Olenchero y Maridomingui se hace más por barrios, con lo cual, por lo general, no se acumula tanta gente porque son días diferentes, lugares diferentes, pero bueno, cabalgata Reyes es un solo día. Ahí se junta la gente. Simplemente es para saber si ya se ha tomado una decisión sobre esas dos actividades. Gracias. Bai, momentuz, gaur-gaurkoz dagoan informazioagaz aurrera egingo dugu, beti ere dana COVID protokoloetara egokituta, programazioagaz aurre egingo dugu, baina gaur-gaurkoz ezin dut esan, derrepente hemendik eta egun batzutara beste dekretu batek urtengo baleu, beste zera aldaketarik ez litzatekenik egongo. Baina gaur-gaurkoz aurrera daroagu, dana COVID protokolo batzutara baldintzatuta. Vale, besterik ez badago, itxon, gaien honi, galdezketan gagoz orduan ja, bai. Vale, la pregunta es sobre las semanas culturales, ya que creo que se está cerrando el año, pues nos queríamos saber si, bueno, ya se ha hecho toda la programación esperada y si tenéis un balance más o menos de cómo ha funcionado, la aceptación que ha tenido por parte de la ciudadanía, etcétera, etcétera. Vale, honen inguruan esan genkena da, aste kultureletako antolatzaileak batzordeak eurek izan direla, momentuz ez dugu euren dokumentazioa jaso, zurik... Ez dugu amaitu. Hori da, ondino ez dugu danak jaso, batzuk oraintze bertan amaitu dira, beraz, momentuz ez daukagu informazio nahikorik balantze bat egiteko, eurek bialdu behar duzkue, eurek antolatzaile moduan, eurek egin behar dabe zuriketa, diru laguntzarena, beraz horreukiko dugu informazioa. Eta valorazio horri berezi bat pasatu. Hori da, eta valorazio horri berezi bat pasatu jak eurek be, euren ekarpena egiteko. Guk jasotzen dugunean dana, dana errez baten dana ikusializateko. Bai. Bueno, eta idatziz ez dan ez begon, amaitutzaten mongo genduke gaurko batzordea.